Euskal kurrikuluna bizkarrezur duen material pedagogikoa. Datorren ikasturtean, DBH bateko ikasleek eskura izango dute. Euskal kurrikuluna bizkarrezur duen material pedagogikoa, bai. Baina Europatik datozen eskakizunetan oinarritua, alegia konpetentzietan, ikasleak pentsatzen eta ikasten, komunikatzen, elkarrekin bizitzen, norbera izaten eta egiten eta ekiten jakin behar duelako. Hitz-hitzetan guk esaten ari garena da, ikasleak bizitzako behar dituen gaitasunak eskuratzeko material berri eta berritzailea dela eki, ezta? Ez geunden konforme, eta ez gaude ados, tximeletak askatzera gatoz. Euskal kurrikuluna garatzen duen lehenengo ikasmateriala da. Orain arte, oinarria bereziki zegoen edukietan, asignaturetan, eta hemendik hezkuntzarako paradigma berri batean oinarritzen dugu hezkuntza. Eta oinarri hori konpetentziak dira. Lehen ez aipatu dudan bezala, ikasten ikasi, pentsatzen ikasi, elkarbizitzen ikasi. Horre dira, hemendik aurrera gu planteatzen ditugun oinarriak. Orduan hori ezberdintasun nagusi bat. Bestetik lehen esan dudan moduan integrazio pedagogia. Azken finean, ez duguna nahi da ikasleak bakarrik edukiak ikasten dutena. Baizik eta bizitzan edukiko duten arazoak aurre egiteko eduki behar dute gaitasunak. Hasieran esan dudan moduan, bizitzeko behar dituen kompetentzia horiek eskuratzen. Ikastolek garatutako eleaniz proiektua, guk defenditzen duguna da ikasle, euskara ardatz duen ikasle eleanistoak behar ditugula. Orduan, garatzerakoan argi daukagu hizkuntza guztiak garatu behar direla, baina euskara gure hezkuntzan ardatzen nagusia izan behar dela. Hezkuntzaren paradigma goitik bera aldatzen dugu. Guk egiten dugun planteamendu honekin ja ez dugu ulertzen irakaskuntza asignaturaka, planteamendu memoristiko huts batean oinarrituta. Hemendik aurrera, lehen esan dudan bezala, konpetentziatan oinarritutuko da, eta horrek sekulako aldaketa suposatzen du. Gure materiala egiterakoan, egin genezakena zen genuen materiala pizkat egokitu konpetentzietara, aldaketa txutxiki bat egin eta aurrera jo. Ez, egin duguna da, ia zerotik abiatu guzti hau eratzeko. Eta lehen esan dudan moduan, Euskal kurrikulunanean landutako esperientzia hori da proiektu honen oinarria. Beraz, aldaketa izugarria. Harrotasunez esaten duguna da, Europan lehenengo horretan konpetentzian oinarritzen den lehenengo ikasmaterial proiektua dela. Beraz, guk uste dugu sekulako garrantzia eta sekulako apostua da era berean. Guk egin duguna da azken 2 urteotan esperientzia piloto bat 23 ikastoletan eta momentuz esperientzia nahiko ondo joan da. Azken finean lehen esan dudana ere, garrantzia du da, 6 ikasle profila dugu derrigorrezko hezkuntza amaitzen denean. Gure etxat hori helmuga eta abiapuntu bat da. Eta horretan, Euskal kurrikulunanik lortu nahi duguna da, gure ikasleek derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean, barneratua izatea Euskal Herrian sortutako edo garatutako edukin garrantzitsuena. Beraz, zuk esan duzun moduan, Euskal hezkuntza ez da bakarrik euskaraz ikastea edo euskal kultura ikastea, baizik eta barneratzea guzti hori. Eta Euskal kurrikularen bitartez eta eki proiektua hori garatzen duen heinean, pentsatzen dugu hori aurrera eramaten ari garela. Ebaluaketa ez da izango, orokorrean ez da izango orain arte izan den moduan, ebaluaketak arruntak, esaminak memoristikoak, baizik eta beste paradigma bat erabiliko dugu, jakiteko benetan ikaslek gaitasun horiek edo konpetentzia horiek barneratzen dituzte. Ikasleak beste gauza batzuek jorratzeko gai direla. Ez bakarrik edukiak barneratzeko, baizik eta bizitzak planteatzen duen arazo edo apostuen aurrean beste gaitasun batzuk jorratzeko.